Kaixo, gu, Magi, Alice, Helene, Xuban, Oñatz eta Rodrigo gara. Debatxe biko ikasleak. Guk badakigu 27 zenbakiak kode bitarrea, bat dela. Guk badakigu kode bitarrean 0000 zazpi zenbakia dela. Zirkuito honek kode bitarrean biderkaketak egiteko balio du. Zenbaki guztiak kode bitarrera pasatuz gero, honelako zirkuitoekin zenbakien arteko biderkaketak egin ahal izango ditugu. Kalkulagailu baten funtsa ezagutzen dugu. Alde batetik, bozketarako bi ontzi digital prestatu ditugu. Errobotikan landutako tresna honek, bateria bat du, sensore bat eta kontatzailea. Kalkulagailuan bezala, sentsoreak zirkuitoa ixten duen bakoitzean, bateriaren elektrizitateak kontrolatzailera heldu eta honek bat gehitu egingo du. Kalkulagailuan, bat, berdin, ans, gehi bat eta berdinak sakatzen goazen bakoitzan bezala. Ontzi hauek bisitarien iritzia ezagutzeko erabiliko ditugu. Bisitariei testo banatuko diegu eta Zamudion prestatu diguten adimen artifizialaren laginak 4 galdera zuzen egingo die. Ondoren, adimena, neurri apal batean, bisitariaren nortasuna igartzen saiatuko da. Azkenik, bisitariari eskatuko diogu erantzuna gerturatu den ala ez adierazteko prestatu ditugun bozketarako ontzi digitalen bidez. Bueno ba, Bilbon elkar ikusiko dugu. Aio!